Bide honek heldutasun ereduko bigarren eremuaren azalpen labur bat jasotzen du. Hain zuzen ikaskuntza prozesua, edukiak eta tresna digitalak atalari dagokiona. Eremu honen baitan, baliabide digitalak, edukiak eta tresnak ziklo mailan aztertzen dira. Beti ere, ikaskuntza prozesuaren hobekuntzan jarrita fokua. Ez ahaztu, ikaskuntza aberasten badute soilik izango dutela zentzua eduki eta tresna horiek. Eremu hau bost azpieremu edo azpiatalez osatuta dago. Lehenengoa, eraldaketa metodologikoa. Atal honetan, ikaskuntzaren eraldaketa digitala bultzatzen da. Bai ikastetxe mailan, baita ziklotan ere. Adibidez, jarduera kolaboratiboak, simulagailu bidezko praktikak, eta ebaluazioa beraztuko duten ebidentzien kudeaketarako estrategia digitalak garatzea. Bigarrena, ikaskuntza hobetzeko datuen analisia. Atal honetako asmo nagusia zera da. Bestea beste, ikaskuntza prozesuaren diseinua, ebaluazio estrategiaren diseinua eta ikasleen arreta hobetzea. Adibide bezala, irakasle talde gisa, ikaskuntza prozesuan jasotako emaitza ebidentzia batean lortutako emaitzak baloratuta, arrakasta gehiago izango duten jarduera desberdinak birdiseinatu eta ebaluatzea. Hirugarrena, eduki digitalen egokitzapena. Baliabide digital propio edota besteenak sortu eta prestakuntzaren estrategian integratzea lortu nahi da atal honetan. Laugarrena, eduki digitalen kudeaketa, babesa eta banaketa. Sortutako eduki eta baliabideak banatu eta besteen eskura jartzea da helburua. Adibidez, garatzen ditugun edukiak, ikaskuntza plataformaren bidez, gainontzeko irakasleekin partekatzea. Eta azken puntu bezala, tresna eta plataforma digitalak. Bosgarren atal honetan, ikaskuntza plataformak, simulazio eta egiletza tresnak, eta edukien garapena bultzatzen dira. Adibide bezala, ikastetxean ikaskuntza prozesurako sortzen ditugun eduki eta baliabide guztiak, ikaskuntza plataforma baten bidez kudeatzea. Hasieran aipatu den bezala, bide honek azalpen labur bat jasotzen du bigarren eremuaren inguruan. Gainerako eremuei dagozkien azalpenak eskuragarri dituzue beste bideo batzuetan.